zera, bideoa, azkenean, hor ere, nolabait irudikatzeko komunikabio ohitutago dela, beste hainbat enpresetan bezala, gauzak era batera egiten. Aldaketari dagoen beldurra eta dauden erresistentzia ere hemen ere ematen direla. Gauza berberak egiten badituzu, era berberean, emaitzak normalean edo berberak, edo kaskarragoak izango dira, seguruenik zure ondoan, zure batez egiten hasiko dara. Bueno. Nik planteatzen nuena, gero alese komentatuko duguna, hor, kanpotik etorri zegoen behar bada, aldaketarik onena, azkenengo urte hauetan, hau izan dira. Mugikorrak dana, eta dutu, gure kasuan, beste komunikabideetan bezala, duela urte bete, mugikorren trafikoa handiagoa da laptopetik datorna baino. Orain ja aurten bakarrik smartphoneetatik datorrena gehiago da smartphone bestea eta hazkundea horrelako da. Sare sozialetan honek faktore honek askoz ere eragin gehiago dauka, askoz ere jende gehiago sartzen da hori bitartez, eta gure bideotan, gure informazio idatzetan, gure eduki guztietan, jendea gerota gehiago sartzen da. Gaur egun nagusia da, baina gerota nagusia esan da. Beraz, First Mobile, Eba Lizet esango dugun moduan, hori da. Nire guztiz hau izan da elementu hori disruptiboena azken urte hauetan. Eta ez hori bakarrik, azken finean EITB bezalako komunikabide baten egokitata egon behar dugula, gai guztietara, era guztietara, leku guztietan egoteko eta behar bezala egonan izateko. Smartphoneetatik hasita, HDTV estandarretara, smart TV-etara, eta hor saiatzen ari gara. Eta hor egotea alik eta eduki gehienekin, era guztietako edukiekin. Gu enpresa informazio eta entretenimen daukagu helburu, beste helburu batzuk ere badaukagu, euskal irrati telebista gara, euskara ere onelako leku guztietara eraman behar dugu, bide guztietatik eta dana aprobetxatuz. Azkenean, mugikorra importantea izan bada orain arte nire ustez edo gure ikuspuntutik ikusentzunezko enpresa batetik Smart TV-etan dagoen erronka ikaragarria da. Gure aldetik, berandu bagoaz ere, du faltagatik, aurten HD-en hasiko gara emititzen emisio propora. Dagoen proiektu guztietatik, osea, dirua horra bideratu da. Badakigulako oso importantea dela. Egunero, telebista berri horietako bat etxan baldin badauka zue, eta ikusten mauzue, ikustea baino ez dago. Gure albistegi bat ikusten mauzue, eta ondoko kate baten albistegi bat ikusten mauzue, aurkezle bat agertzen denean, irudiaren gardentasuna ez da berbera. Baten, eta besten. Eta horrek, eragina du. Horrek, eragina du. Produktua oso nesan dut. Eskamaketzen oso nada. Oso nada. Zuk ikusten duzu visionatu baten, flipatu egiten duzu. Ikusten duzu telebistan, telebista berri horietako baten, pagaldu egiten du. Zaretik, ondoko serie batek, kalitate hori daukana. Horretan, kosiente ginen, eta horrein arte, aurten, dirua jarriko da, hortarako eta hortako bakarrik, kasu egiten. Baina ez hori bakarrik, ez HD hori betzik eta Smart TV baten, izan behar gozun presentzia. Netflix, Hulu, YouTube, Facebook, Twitter, dauden osagarri guzti horien artean, eite bere egotea oso importante da. Gu aurkitzea komunikabideak hor aurkitzea eta hor saiatzen ari gara, eta bueno, gaur egun kaude batzu ditugu audientzietan, eta esaten digutenaren arabera, komunikabideak jantzen sartzen da zera hauetatik. Emisio normalera eta baita ere guk nahi eranen sarbidea daukagun horretara. Norbait galdu badu, atzoko eskamaketzen, norbait galdu badu, atzoko konkiz,
atzoko albistegia, pesatzeko aukera, hori bide horiek errastu dinarria. Eta beldur bat ere dago, zein da, ba, betidanik egon da beldurra. Audientziak nola neurtu? Zergaitik, ba, beti pentsatu izan dugu eta beti beldur esan da. Nik gogoratzen dut, mutxatxa da nuikoen, esatzen zuten, txantxetan esatzen zuten, baina egibora bila zen. Eta está muy bien que lo vean en el YouTube. Muy bien, muy bien. Pone la tele, que nos van a quitar el programa, pone la tele, eta horrek, zerbete, horrek adierazten du, azkenean, audientzia neurketa tradizionala, sekulako pisua daukala, erabakiak, negozio erabakiak hartzerakoan. Telebistan, zu, ikaragarrizko presentzia izan dezakezu sare sozialetan, YouTube, nahi duzuna, zure webunean, ikaragarrean, oso ondo, como un tiro, bai, egia. Baina hemen nahi zen duena da, egunero ni esene, bilana, ez? Eta zer gertatzen nahi da? Kantar, ni esen kantar media, bai? Eta zer gertatu da? Eta hau da, otzarian, guztien zuen fetxa, fetxa hori oso gure izan. Normalean, urtero egiten da bilera bat, eta bilera hori aprobetsatu egiten dute bi enpresa normalean kantar mediako onelako albisteak eman. Bueno, ba, cross-media neurketa, ja, hemen dagoela. Edo hemen, edo goteko da. Baina, estatuko merkatu izango da, konskorrek eta kantarrek aukeratuko duten lehenengoetako bat, Europan. Eta horrek zer izan edo, ba, hemen dago, eh? Tiene en cuenta, además, cualquier contenido de usuario, es decir, video nativo digital, es, por defecto, consumido fuera de televisión, pero también para hacerse a través de la. Así, en final, me gusta diciendo, televista lineala, televista es lineala, se os acuerda, entiendo su niña, que no la puede puse todo. Video digital, web real de tan, aplicación, en la caso bacho tan, igual, al ese contrato por Ubero, en la Facebook, que da un canal, albisteak esartzeko hemen erabiltzen ez dena, baina beste hainbat herrietan, Hego Amerikan eta Ipar Amerikan bai, zure albisteak sartzen dituzu Facebooken zuzenean, Facebooken konsumitu albizateko, eta hor markadore bat dago, eta adierazten dio audientzia neurtzari bat. Beraz, hau importantea da, eta enpresan aldetik, erreklamatzen nahi zen, eta merkatu publizitarioaren aldetik ere, erreklamatzen da. Askotan, onelako mugimenduak gehiago dira publizidadearen bultzadas, komunikabideen bultzadas baina, azkenean dirua, berden dago, eta horra, bultzatzez. Eta guk nola bizitugu egoera, hau da. Eta, smart-tibietan egotea, denetarik egon beharra, eta soporte guztieta. Bago guztia, zora dutzen, ba, haitu ere. Azkenean, zer egiten dugu, saiatzen ari garena da, bide guztietatik egoten, eta leku guztietatik gure markak zabatzen eta fidelizazioa sortzen. Horren barruan, dagoen estrategietako bada, sare sozialetan daukagun presentzia. Hori da, nire arduren artean, dagoen beste, hemen zen saiatu gara, bere garaian, sare sozialetan, bi estrategiak du genituen. Bata Facebooken, eta beste bat Twitterren. Facebooken erabake genu monomarka bat izatea, marka bakarra, EITB, eta multiprodukto. Egiten genituen programak, web ekimenak, irratsaioak, telebista saioak, eta web ekimenak. Eta gerora ere, zabaldu genituen beste kontzertu pare bat, bat esan, komunidade lokalena, herri eta hiri jendetsuenetan komunidade lokalak baditugu, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan dauden handiena, eta hor, gure marka ez dago la presente, azalpenean esaten dugu EITB-tik sortutako komunidade bat dela, baina EITB edukiren bat egiten badu, sortzen badu, herri edo hiri horren inguruan, hor zabaltzen. Asko du gutxi, ba gutxenez, jendearen gana iristeko beste modu. Baita ere baditugu beste komunidade tematikoa. Adibidez, bat jarrita honen, justu sartu entzan,
gastronomia, daukau, euskara, daukau, euskara, hizkuntza bera, zera, irizpide daukara, beste batzuk entretenimendura ekin zer ikusten daukate, bitxikeria, eta melakoa. Honekin, eta gero Twitterren aldiz, daukau, multi marka eta multiproduktua, eta hemen aldiz ez daukau tematiko hori. Vale? Tematiko, oie, gure, hemen ditugun tematikoa, nola ez, da, eite de kultura, eite de kirola, baina, esan dezagun beste, gastronomia, ez daukau, boi dele gastronomia bat, Orduan, fidelizazioa oso importantea. Eta hau prestatu da nahi nintzela, eta hau askar pasatu izateko, atzo ikusi nuen Storyfy bat, eta komentatu dizuela moduan, ere gutxe ingo zion nire ustez oso klabe egokiak ematen dituela. Ez da gizarra egin jartzen da? Gura egin jartzen da. Patrizia denturak ditzuen, bere garaian dena guardia da, orain dago alde ilunean, kaixen nago, baina seguru horretan nabi emakumea, oso fitxak gana, guretzat, jonda hiela, bai, eta marrezo dut Patrizia ere posiko goma dara. Bai, atzo gai mena eskatu nion, hau egin behar nuela esan nion, eta bere Storyfy hemen dago. Gondo esan egiten nahi da, egun hauetan, zera bat, hain batxiotan ikusi nuen, eta, bueno, ba, bestea bestea hau duzen. Sakatu, eta nire ustez, eske, hemen dauden klabeak, momentu honetan komunikabideetan dauden klabe gehienak daude. Bale? Eta ez dakitzen bat demora dauka, baina errepaso egin dut hartu oso demora. Zango ditu, zango ditu. Hemen dik hau behar egin dut. Ez ez da horrela. Hiru, uste dut, 6 minuto egin dezu. Bale, berzen. Ba, Patrizia katea zituen titular hauek, lehenengo hau batea zuen, eta joan eguren joan publisher, azkenean marka bakan zara kolikatzeko modua, baina hori baino gehiago, redes sozial ditutko da, osara, kompetentzia diren ala ez, kompetentzia gehiago dira atentzioa erakartzeko. Hau, aki nire zentero dugu, zure atentzioaren volumen bat sartzen bauzu zure egunean, beste horren beste ateako du. Beraz, sare sozialetan bat zaude, ez zaude beste gauza bat egiten ari. Baliteke une berean egotea telebizta ikusten, baina, desde luego, gauza bera egiten, soporte berean, zure mugikorrarekin, momentu berean, Facebooken egon, eta komunikabide baten egon, ez, baliteke Facebooken barruan egon, komunikabide baten edukiak konsumitzen, eta eramaten. Azkenean horrekin hori esanako, ez? Beste klabe bat, arazo ez da kasetaritza nola zabaltzen, edukiak nola zabaltzen diren, ez? Beti hemen asko insistutu da edukien kalidadean, edukien jatorrezko edukiak, kalidadezko edukiak sortu ezkero, errezago izango duzu zabaltzea. Bideak zabaltzen baituzu, guen bideak zabaltu ditugun bezala, zabaltzeko errezago izango da. Zera, responsi formatuan alabia rezeon behar duzu, eta hor, WhatsApp botoitxo bat, hartzen baduzu oskura, ba, errezago zen. Jon Maiaren bertsoarekin gertako zaiguna, azte gure honetan. Belodromaren ekitaldia egon zen, guk igo genuen zati hori, Jon Maiaren bertsoa, eta WhatsApp bidez viralizatu dira. Horain arte, ez du. Zeratzen da, estadistiketan ez egu agertzen Google Analyticsen WhatsAppen direk agertzen da, eta nola direktan leku esat da, eta ikusi guen goro-gole bilidala, ba, horri gertatzen da. Eta beraz, WhatsApp hori. Plataforma, formatuak eta dispositiba. Aki dago, leku guztietan egon behar dago gara. Leku guztietan, baina neurtuta. Hau da, neurtu leku bakoitzaren garrantzia eta hortik zer aterako duzu, baina nire jendia atortzea eta esaten dituz, nik Instagram bat nahi duzu, zertako nahi duzu, guta gutarrak egiteko, aurrera. Nik Instagram bat nahi duzu, zertako, gaztean, aurrera. Nik Instagram bat nahi dut albistetarako, ez. Ez. Instagram marka sortzeko da. Instagramen bitartez presente egin gozera. Instagramen bitartez, programa bat emititzen ari den bitartean jendea lortuan izateko, telebistara bilatuko ikusteko, bai. Baina kontutan izan, horrek ez dizula trafiko ditetarriko, beraz,
zuk neortu behar duzu, eta EITB sare sozialetan hiru helburu nagusi ditu. Bat, jendearekin hitz egin, atua manetan ibili, eta hori alegautu. Bi, marka sortu, marka gogorarazi, irratiaren kasuan bere biziko garrantzia du, azkenean irratiaren audientzia neortu egiten da inkesten arabera, beraz, gero eta marka gorapen gehiago, gero eta rezago esan du duzula EGM-koari monelako irratzen duten dut. Eta hirugarrena da, EITB soporte honetan daukan komunikabidea trafiko honetarri. Hiru helburuak bete behar dira, egin zagoztietan. Ba, betetzen ez gauzu, eta montan bizan arrelatzen, ez? Berri hori, edukionaren anpendiak, atentzioa jarriko dio, jatorrizko edukiak eta eduki kalitatezko edukiak. Hor, zalantzarik ez izan. Baina, eta lengoaren itzulita, oso atentzioa oso mugatua dauka, ez? Eta ben beste klabe bat, hau, duela koto meso kantoratzen duen, ba, urtero kantoratzen duen horretan, tokatu egitzen, duela, aurtengoan ez, aurrekoan, honetzen, Montsekin, Jakinton, Montse Dominguez, mundugu, beste, kasetari batekin, vanguardeko batekin, gero pasetko egin egitzen nuen, horreoko batekin, hemen batekin genu, gero eskoko jendeakin, nugu uste herri berri gertak deia, poekin, nugu uste herri berri gertak deia, jendia gero eta gehiago eta gutxiago sartzena gure portaletatik. Guk eskaintzen gure ikuspuntu editoriala gero eta gutxiago asorra zaio. Eta hori zer gertatzen da? Informazioa komoditiba da. Esan dira, mirea, Josu Horrekotxeari entzun egin nion, Josu Horrekotxeara enengo profesional bat, hau dugu marrilen dago, Mediaseten. Eta Mediaseten arduratzen da, Mediasetek sare sozialetan dagoen daukan presentziaz bestea, aztertu egiten dut. Eta hori egia da, egin buruz dira. Komoditi bada, kasu askotan, gauza potolo bat gertatzen denean, konturatzen bat zeretek, momentu berean, komunikabide gehiago, online gau deno, eskuartan daukagun informazioa berbera. Edo egiten badu, kalitatezko eta informazio ezberdinak, edo bestela, dana berbera izango da. Eta gure honmaren bitart, esartzeko, zupentzatu esan dezu, bueno, ba, bueno, EITB bere indarra bat du, lidergoa dauka, informazioa bai, baina, eta hau gala da, egunkarien presentzia informazioa dira dutenez interneten, marka indartsua dira, ez? Eta nola, ba, horiek ere ez, azken finean, konsumitu egiten da. Zabaldu egiten den informazioa, eta egiten dena da. Eta hori kontutan izan da, gure kasuan, adibidez, gure trafikoaren ehuneko hogeia eta bosta bitartean etortzen da sare sozialetatik, bilatzaileetatik ehuneko berrogeita hamarra, berrogeita hamar horretatik erdia baino gutxiago brandita, hau da, kasi EITB-ko marka dutzen duan jendea Google-en jarrita, gainontzekoak gureak ez diren bilaketak egiten ditu. Eta beste apur bat, eguneko bosta, eguneko laua izan ditekena, ba, nerako gauza puntuala. Edo, beste gogune batet estekatu intzituela, edo, onelako gauza puntuala. Baina gero eta gehiago, oza, gure audientzia handitzen zuen da, eta sare sozialetik etorritako trafiko ere handitzen zuen da, neurri ondiago baten. Eta egune batet desartzen badira, beste gure batera joko dugu, jendia dagoen elkultarra egin behar dugu. Dato relevante zarrara ponen esfogu. Hemen batez ere esaten dutena da gehien gehienek bideo formatua momentu honetan errega dela diote. Bai, egun kari edatzeetan nahi dute eduki hori. Sare sozialetan nahi dute eduki hori. Publizitatea egiteko mundu guztian eko eraz bidea, eta hor, pentsatzeko da egiteko pantailakur bat ere, izan beharko lukera behin goz, ez? Eta azkenean, jendea ezagutzea eta jakitea esaten zeion, eta euren hartu emonetan egon. Hemen guri dagotionez, hartu emonetan horiek gehiago ematen dira, sare sozialetan gure webunean bai. Eta hori, gure eduki batek konbertsazioa sortu dezake, beste esparru batek.
Eta hori ez da berez, txarra, jendeak, jendeak ezken finean, gure eduki baten inguruan, nola, edizia bat, duela. Duela, zu jakitea hori gertatzen ari dela, eta adi egon. Eta adi egon, porque horrek ere, balio eman adi duzu. Adi beba jarriko duzu, bakar. Iaz, aurtengoan ez, iazko da morra, non ostean. Gogoratzen bauzu, bideo batek, sekulako arrakasta izan zuen, ikusten zen, persona bat, tamborra baten aurrean, eta tamborra nagusia hasizan kontuaren egiten, eta tamborra nagusia moskatu ditzen, beratzen dikon zen, eta hori bilan izatu ditzen. Mozat bidez, sortutako bideo bat izan zen. Guk igoin genuen, eta lehendabiziko versioan jarri genuen, ez genekiela, benetakoa zen, txantxetakoa zen, edo kanpaina bat zen. Ez zegoen jakiteri gainoan, jaman, ikusten zen. Hori hartu, partekatu genuen Donostiako komunitatean, eta bost minutu lekuetan, hiru lekuko genituen, bertan egondakoa, eta bertako, zera, danborrada horretako pertsona dira sarri baten, datuak eta, oza, kontrastuta genuen, lekukoak genituen, azken finean zer gertatzen da, ezagutu duzu, jendeari interesatzen zaion, azken finean. Jarri duzu leko okien, eta hartu emana sortu duzu, konversazioa sortu duzu. Eta konversazio horretatik gainera, balio atera da zure informazio dako. Beraz, borobilen duzu eduki baten ibilbidea interesekoa, jendearen konversazioa gustatu duzu, eta gainera osatu egin duzu jendeak aportatu duena. Lan pasatzen nien, ez? Baina, baina, baina. Hemen dizkunan relaciones papel digital, hemen bi kontu ez dakit entzun duzuen, edo irakurri duzuen, El Paiseko zuzendaria, bueno, arduradun nagusia erregatziari bilari zion eskutitza, ezagutzen duzuen, bilatzen baduzu oso ondegarra da. Ezaten zuen bestia beste, seguimos haciendo el periódico papel, mientras jugamos. Ala da, oza, buruan dakatela, integratu ingo dituztena zera guztia. Ekonomistu iroke derrubar parez, ba, integrar reakzionez, guk ez du egin, guk asiratik, hau azkenengo amaru urtagoetan, baina horretik ere, ez badera bat integratu dik. Eta, konte, bi natiboaena. Eta, oazien. El comercio en el código cristal para que contenía para las redes sociales. Y empezó a pagar en beste, y una persona que tuvo eduque automatizatua, bloga, erabiltzaileek sortutako edukiak, sortzeko blog lokalak bultzatzeko, baina gure denbora entzati bat ere, honi dedikatzen. Eta, bueno, nire da, izango aukera, barkatu luzatzen.